Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Santurtziko ikurriñak gaur jokoan 12. K-liga hasiko da, oso egun berezia da bertako Arraun Elkarteko entzat. Guk ere gaur begira, Ibon Gaztañazpik eta biok Saragandak ere bai, gaurko honetan elastiko berezia etxeko Arraun Elkarteak eskatu digut anola ezpa. 50 urte itsasoko ama Arraun Elkarteak klasiko bat gureari dagokionez, eta nola ez, gero estropada noski Euskal Telebistaren elastikoarekin egingo dugu, klub guztiei zor diegu eta errespetu hori. Ibon Gaztañazpi, egunon, zemuz gara? Oso ondo, Miguel, baita zuri ere. Lekeition izan genuen ba, handantza ederra, 2 metroko latua, gaitzea, gaur hemen abrako uretan, beste erabateko estropada izango dugu. Oso ezberdina. Nik uste dute urtea azteko, bueno, ikusizun, ederra ikusi gendula Lekeition, gaur 8, baina gaur atarikoak bukatu dira, gaur hau lehiaketa ofiziala da, eta Abran gure tenpluetako batean, ohiko estropada lekuan ez, pixka bat Portugaletetik itxaso aldera ekarritako estropadan, hemen Santurtziko igerilekuaren parean, baldintzak onak, urrilak direlako, aizetxo pixka bat bada orain, eta sarrerak honetan aipatuko nuke, iruditzen zaidala, kae bat liga sortu ezkeroztik, ligarik berdin duena, segurazki, aurtengo hau izango dugu. Ikusmin gehien piztu duenetariko bat, zalantzari gabe aurtengoa izango dugu. Bai, bi traineru badiru dior puntaren puntan egongo direla. Bi klasiko gainera, Santurtzi eta Donostiarra, eta gero beste indartsuak azken urteetan ongi aritu direnak, hor direla denak. Tropela ondian, 6 ikusiko dugu. Polita denboraldia, bai horixe. Ea zer dioen Saragandara lankideak, egunon Sara, aurrera? Baita zure ere, Mikel, Ibon ikusentzule, hemen gaude, Bizkaia zubia gertu daukagula, uda beteko giroa, uda berria azkenetan den honetan, gaur termometroak 30 graduraino ere iritsiko dira, eta gaur nahikoa lan izango dute arraunlariek itsasoan edo abrako ura hauetan lanak bukatzeko. Egia esan, jende desente bildu da hemen, estropada hau ikustera, bukatu dira testak gaur hasten da benetako lehia, eta aipatu behar da, atzo ere hasi zela neskei dagokion lehia Gipuzkoako Liga San Juanek irabazek zuela Bilboko uretan. Edonolare hemen denak daude prest jada ordezkarien armaia honetan, elkarrizketak ekarriko ditugu beti bezala estropadan zehar, baina aurreko astean iragarri bezala, naiz eta ezin izan genuen hori bete, baina gaur ere itsasora edo uretara hobe esan da gerturatuko gara, irabazlearen iritziak bertatik bertara ezagutzera, Mikel. Ederki, saiatuko gara bain noski, poliki, hobekuntza batzuk demoraldia joan da demoraldia etorri, saiatuko gara, batzutan hobeto, beste batzutan okerro, gu ere arraunlaria bezala, ditugun baldintzetara egokituta. 38. ikurriña mahala saria gaur hemen Santurtzik antolatutako estropada honetan, K-ligaren 12. edizioa da 2006tik onuntza, buelta asko, besteak beste, gure Ibon Gaztañazpi hemen 2 urte aritu zen, entrenatzaile lanetan 2010an liga irabazi ere, bai, oker espanago Ibon, naiz eta gero playoffean saririk bildu ez. Playoffean izan genituen lanak, eta 2 urteetan gauza bat, beste gauza bat ikusi nuen. Liga hau, benetan lehiatu eta zaila dela, askotan asteburu estropa bakarra izaten da, berdintasuna handia, arraunlariak eta kuadrilak irregularragoak, eta gora bera asko izaten dituzten traineruek. Bueno, aipa dezagun, zozketa ostiralean egintzen, K-ligaren bulegoetan, eta lehen kaletik eta lehen txandan, erne, itxas gora orantxe, 12 minutu gutxiagotan izan da, eta baldintza honentsuenak lehen txandako hauentzat izango dira. Lehen txandan, lehen kaletik Santurtzi, 2. Zarautz, 3. Lekitxarra, 4. Portugalete. Gero 2. txandan, Hondarribia, Arkote, Pedreña eta Donostiarra izango dira. Eta 3. Oriobe, Zumaia, Getaria eta Deustu. Eta, ea ba, onenak irabaz dezala bandera, onenak lortu dezala playofferako txartela, eta gogoratu, azkena, zelkapeneko 12. lehen urtean Castro historikoa joan zen bezala, bera joango dala, K-ligaren 2. multzora, eta azken horren aurreti diren beste biak, 10. da 11. playoffera joango direla, beti gora, igotzeko asmotan izango direnekin. Beraz, hemen goitik eta betik, San Miguel ligan historikoki izan den bezala, eta hemendik aurrera Eusko Label ligan gertatuko den bezala, bada mamia, bai goitik eta bai behetik Ibon. Eta hori prestatzaileentzat askotan biurrikeria bat izaten da, zergatik, ekainean urtea hasi bai, hor egon behar delako, baino, playoffak irailean, hemendik ia 3 hilabetera izango dira. Erne! Prestakuntzarekin eta... Bandera txuria, epaimaitik, ontziak prest, ederki daude. Bandera gorria,
Bai! Abiatu dira ba. Hor dira lanean. Erne lehen kaletik Santurtzi etzeko trainerua, etxekoak Iker Zabalaren epea hasita, Iker Zabala Bermeotik etorri eta erakutsi nahi du noski, indartu dute Sotera ontzia eta lehen kaletik hortxe dira lanean Santurtziarrak. Momentu Santurtzi eta Portugalete, Santurtzik 50 urte, Portugaletek mendeurrena, Ibon. 100 urte, ez da txantxetako hori. Bi arrauntalde historiko. Hemen dira ba, Zabalaren gizona. Momentu segundu batean dira lau traineruak, eta izen garrantzitsuak esango dugu Soteraren tostetan, Ibon. Azken urteetan puntan ibilitako arraunlariak. Beste patroia bera, Asier Zurinaga, hor bere hotxa ezagun dezakegu, bigarren tostan begira, Javi Polo, Iker Zabala bosgarrengoan, Moises González, Elantxo Garra, Efren Sánchez, Sorin Silviu, bueno, plantilla indartu bat, eraberritu bat, eta arrobiko gaztei ere, ia zementze du nahi, aukera eman die Zabalak, eta momentuz euren mailarekin oso gustora dago. Eta jende garrantzitsua, tartean Zabala, Olimpiarreran ospetsu izan dakoa baita ere Ander, eta hor da. Gazen poliki guztiekin. Zarautzi buruz ere esango dugu, bigarren demoraldia du, Larrañagak entrenatzaile lanetan, hemen odolberritzen poliki taldea, eta gazte asko, baina besteak beste badira tartean veterano batzuk, Aitor Jauregi, ritmoa markatuz, hau ez, errekuperatuta, eta hemen beste bizilege bat duten arraun elkarteak ez, arrobia, hemen gainera Tolosaldetik Larrañaga berak ekarritako mutilak ere bai, eta nesketan ere aritu ziren, eta hori da. Patroia bera, Aitor Urkola, anotatik etorretakoa, eta begira nola doazen, biak elkarren gainean, hortxe lehen biziko eta bigarren kaleen mugan, Santurtzik estriborra bilatzen, kanala bilatzen. Portugalete eta Lekitxarra, 3 segunduko atzera pentsuarekin, eta argi dago, hemen estrategiak beti bezala, estropada ere honetan oso landuak eta aztertuak dituztela prestatzaile eta patroi guztiek. Hemen osertzaldairen taldea, osertzentzat ere bigarren demoraldia, Hondarribia bere bihotzeko arraun elkartea utzi eta Lekitiroa joan zenetik, eta patroilanetan Goikoetxea Xagua, osertz bera erritmoa markatuz, arraunlari bezala, eta hemen ere arrobi lan handia, eta seguru asko joan zen urtean eginiko lanari fruitu gehiago ateratzeko posibilitatea aurtengoan. Momentuz beraien itxaropena hori da eta errealitatea ere bai, esan digutenez, Aboitiz eta Osertzek berak, iaz baino hobeto dabiltza, arraunketa ere pixka bat ikasiago dute, lehen urteko taldearekin alderatuta 3 baja dituzte, Ibonei Guren eta Peru Robles etorri zaizkie, eta beti bezala, izuntzako arrobi emankor horretatik ekarri dituzte baliabide. Ikus dezagun nola diren ontziak, lehen kalekoa mugan, noski. Kanala, ubidea hortxe dago, horrexen bila. Eta aurreko txandatan nabarmenagoa izango da oraindik jokabide hori. Hemen Portugalete, esan dugu, klubaren mendeurrena. San Miguel ligatik jetxi, KE ligara, eta etxeko prestatzaile bat, Peio de Vega, ardura hartu, eta mendeurrenean hemen gaude, kluba maite dugu, eta pausu bat emango dugu hau mantentzeko, eusteko eta lanean jarraitzeko. Eta helburua horixe da, pixka bat iazko beheraka da hori duintasunez mantentzea. Kuadrilatik mutil garrantzitsu asko joan dira, baina Eder Duran bezalakoak ere torri zaizkio, Emilio San Juan, Berna Oiarbide, Iñaki Oiagetek jarraitzen dute, eta esan dezagun, aste honetan, gizon garrantzitsu bat lesioa izan duela, Taku, Moldaviarrak, eta alde horretatik suerterik gabe aste honetan, Portugalek. Hemen Asier Zurinaga, goazen Sotera ontzira. ¡No tenemos que correr! ¡No tenemos que correr! ¡Atrás! ¡Y esto, Iván! ¡Va! ¡Uy! 2 minutu eta 15 segundu. Chavales, acabar. Baliza. Acabar. Laizte izango dute, Urbi. ¡La gasolina! ¡Acaba! Begira bigarren tostan doan, Moises Gonzalezen estrobua, askotan, hori xaboia ematen zaio, lehuntzeko, eta bustitzen denean, aparra ateratzen. Aparra. Bai. Acabala! Iru! ¡Vamos a tope! Zarautzek luze txukun xamarra hor, Santurtzi aurretik eta ea orain. Oso ona ere. Maniobra. Hor ditugu. Sotera aurretik. ¡Vamos! ¡Arriba! 4:42. Eta Ziaboga ere nere ustez hobea, Soterak enbata baino.
Zarautzek 4:54, Izuntzak 4:55, atzera xago Portugalete, 5 minutu, Portu, laugarren kale horretatik sufritzen. Bai, eta Ziaboga ere onegi ez du eman, Portugaletek, 8 segundoko atzerapenarekin sartu da eta 11arekin atera. Eta orain etortzeko kale hobea izanagatik 11 segundo asko dira. Maniobra ostean, Santurtzik Zarautzi 11 bat, garbi, Izuntza Lekitxarra 8ra, eta Portugalete 12ra, ea orain. Orain normalena, Santurtzik eta Zarautzek estriborrera jotzea izango da. Zarautz eta Lekitxarraren artean ere koska, 5 segundo. Honek Zarautzarrei ikeragarrizko auspoa emango die. Bai, eta gainera Ziaboga garaian, bakarra. Hor bada koskatxoa, baina, bueno, beti esaten dugu estropaderemu guztietan, baina horrelakoetan oendik gehiago joan etorri osoa eginda atera behar direla ja ondorio, baina argi dago Santurtzi indartsu dugula eta Portugalete lehen luzean atzean da bigarrengoan ere bai. Atzerago, Ziaboga egin ezkeroztik minutu terdi pasada, da denbora asko galdu dute. Gatozen aurreneko protagonistarekin, egia da, eta ikusi dute geure ikusentzulek gaur 50 urte, bueno, 50 mendeurrena ospatzen duela soterak, 100 urte jarraiera, Andoni Tirado egunon, mendeurren berezia, ezta? Bai, egunon, bai, oso berezia. Aurtengo denboraldia berezia izan da gauz askorengatik, baina batez ere mendeurrena ospatuko dugulako. TKE ligatik, KE bat liga honetara erori zarete nolabait, nola planteatzen da aurtengo denboraldia, bigarren maila honetan? Bueno, guretzat guk oso argi geneukan saiatu behar genuela alik eta jende gutxien mantentzen iasko kuadrillatik. Azken finean baja batzuk egon dira, baina oso argi daukagu Arrobiarekin jarraitu behar dugula lanean. Badaukagu harten konpartitzen dugu traineru bat Deustorekin RC-bin, eta gero jende gaztearekin, eta pizka bat transizio urtea zentzu horretan, baina ez dugu uko egiten ezertan. Laugarren kalea egokitu zaizuek gaur, estropadaremo hau pizka bat ezagutzen duzuen heinean, zeiritzi? Bueno, hori azken finean sorte kontua da, ezin da besterik egin, eta lana egin behar da kale guztietatik, alik eta txukun. Sorterik onena. Eskerrik asko. Gure bultzada jarrailerakoei noski, Arraun elkarte guztiei. Hemen Santurtzi dugu indartxu, Zarautz ere oso estropada txukura egiten lehen minutu hauetan, 8. minutuan behintzate horre ari da, burrukan eta duintasunez, dotore. Lekitxarra, ikusten duzue 9-10 segunduko atzerapenarekin eta ezinean, seguru asko bere arraunketa entenatzailea landutako hori hartu ezinik eta Portugalete igon. Portugalete, pentsa, 6 hilabete, 9 hilabete lanean, kaleagatik edo dena delako batik, 5. minuturako 11 segundu galduta eta kosta egiten da hor batez ere, burua hotz mantentzea eta arraunketa mantentzea, baina badakite entrenatzaileek eta arraunlariek alako liga batean, alako uneak ere etortzen direla, eta hor ikusten da, esaten dugunean eskarmentu dunak eta bar, orain Izuntza eta Portugaleten artean puntu funtsesko bat dago. 3. kalea eta 4. Orain Portugaletek Izuntzari aurre hartu behar dio, eta Izuntzaren helburu orain Portugaleteri aurre hartzea eta baldintza hobeak itxarotea beste egun baterako. Eta horrelako liga batean, gero beste bitxanda ditugu, puntu bat galdu behar bada, galdu dezagun, bat, gehienez 2, baina ez 8. Hori da. Gero beste 4 traineru bere joan bertuko baitute, 3. gotik eta 4. gotik. Portugalete aipatu dugu eta joan zen urtean Zumaia jetxe eta Portugalete playoffera gogoratuko duzue. Ondarroa izan zen indartsuena eta Ondarroa saria du, aurten Eskola Beligan arituko da. Galiziako Ares ere, beste pausu historiko bat eman da, playoffean 2. izan zen. Donostiarrak 3, Portugalete 4. Alako ilusiarekin, alako gogoarekin joan, etxean zaleen aurrean azken estropada eta maila galdu. Baina, kluba jarraitu behar du, mendeurrenean eta eutxi. Hortzak iztutu eta segi lanean, Ibon, segi. Dago besterik. Eta negu osoan zehar, helburu horrexekin jardun dira. Hemen datoz. Aurretik Sotera, 2. Zarautz. 4 segundora Zarautz. Oso estropada ona egiten. Hor da Santurtzi aurretik maniobra egiten jadanik. Zabaltxo, nire ustez. Aukeran bai, aukeran Zabaltxo, bai. Urrilak dira, horretak ez du. 9 eta 52 Santurtzirentzat.
Eta begira, Bora, Zurinaga orain erdi-erdira, Mikel. 5 gehiago, 9:57. Orain Santurtzik izango du aukera lehen izan ez duena. Orain bai. Tartea badu eta bigarren kalea aprobetxatzeko. Lekitxarrak 10-0-3. Bigarren kaletik Portugalete orain. orain 10 eta 13. Santurtzik aurrenak. Laugarrengoari Portugaleteri 20 segundo. Chavales! Final! Mira, Baborrak segituan arraunen nola hasi diren, ¡Salta! Kaion eta Polo. Baliza libratu orduako hasi dira arraunen zerratik erdira joateko. Maniobra ostean 5 joan da tartea. Beste segundutxo bat, Soteraren alde, Zarauztarren enbataren aurretik. Zarauztarren firmatuko lukete oraintxe bertan txanda bigarren tokean amaitzea, eta gainera, garailaren gandik hain hurbil ibilita. Hor tartean gero kokatuko dira, eta seguru asko beste ontzi batzuk, beste traineru batzuk azken zelkapenari begira. Itza ez dakit harrituta da, baina negu osoko lana eta izenak eta ikusita. Ez Zarauz, bigarren dolako. Bueno, lau segundo bat dolako, 11garren. Eta gero, hor, Lekitxarra bat, Portugalete bat, izen handia direlako, ez? Angel Arrañaga Zarauzko prestatzaileak estropada aurretik esandakoa aipatuko dizuet. Gu gora, gu pixka bat hobeto eta joan zen urteko estualdiri gabe mantentzeko asmoarekin, baina asko igo baita, bat azbestekoa aurtengo KE Liga honetan. Orduan, keska puntu hori ere bai, ez da? Kuadrilla justuak, aste honak, beste belaunaldi bat ere badatorrela, baina oieko handik asko juvenilak eta hor dago, ez? Baina lana, esana zuen neguan 10-15 segundu bizkorrago ibiliko zela urtengoen bata. Entrenatzaile batek hori esaten duenean, zerbait ikusiko du behar. Zerbait bai, eta gainetik beti gorretzen da zerbait, ez Ibon? Eta pausu bat eman dutela bai, baina oraingoz behintzat, hau kasualitatea pausu bat baino gehiago dirudi. Bai. Gainera, segunduak modu progresiboan galtzen. Eta eusten, hirugarren luze honetan, eusten. Eta eusten, Santurtzi indartsu baten parean, ez da? Santurtzi lehen kaletik, Zarautz bigarrenetik. Lekitxarra hortxeari da bere hirugarren kaletik, hirugarren postuan, da Portugalete segundua galtzen bata bestearen atzetik. Lehenengo Ziabogan 8, bigarrengoan 20, orain Santurtzik Porturi 24. Ea zer dioen Plaza Jaunak Lekitxarren ordezkaria? Bai, hemen aldamenean daukat, eta ez zomen dago oso posik, ez, gaurko estropadarekin, egunon? Egunon, bai. Zelan, ikusten nahi zara? Ba ez, politxo gabiltzase arraunian etxen, baina emoten dau kalien eragina apurtxu bat geure kontra dagola momentu honetan. Beno, lehenago gara, 10 kaldera du buelta bat ematen hor arraun elkartetik gertu, hortze zeundeten, eta kale sosketak zerrekarriko zuen zain, 3. kalea tokatu zaizue, eta momentuz, ze irakurketa egiten dozuen? Ba, irakurketia gutzako ez dagola alde. Aukeratzeko nik aukeratuko neban bata, ero agian bizia, baina, iruti tokatxaku eta hortzen bidou, jarraitzu gogor, eta amaitzu arte, hortxe, lanian. Gaurko estropadaz aratago, ze asmo dauka Lekitxarrak ordengo denboraldirako? Gure helburua ia bagaoz horrezkotan dan, ez da egongo errez, aurkarizak oso gogorra eta goz aurten, betiko lez, baina gube buru gogorra gara eta aleginduko gara. Eskerrik asko, sorterik onena. Bai, zeueri. Hau ez da bukatu oraindik, luzearen zati eder bat falta da, azkenengoare bai, eta Santurtzi segundutxo batzuk zabaltzen orain, 3. luzean, hor batioak agertu behar direnean, Ibon, hor dira. Eta Izuntza eta Zarautzen artean, Zarautzek Lekeitiokoei 5 segundutxo orain, eta hori ez dago argituta oraindik. Ez da gutxe horik ere, eta Izuntza Zarautzi tartea jaten, eta ikusten dugun Sotera jota jo, Habe badakite beste, txandatik txandara aldeak ere egon daitezkela. Estropada momentu erabaki horrean da, goazen arraunlariekin Sotera ontzira. Sin prisa, Zaina Vega. Escúchame, Markel, hay que atacar, Markel. Ataca, voy. Fácil. Ahí va con ella atrás. Atrás. Markel elortza, hirugarren zaztastrigoran, sierrenetik etorria gazteari eskatu eta eskatu hori zaio, latigo aterata. Acaba. Sabe, voy, importante. No tengas duda, ataca, atac, eso es. Muy bien. 7 segundu, hor dira Zarauztarrak, Urkola patroilanetan. Lizentzia aterata du baita ere, fitxa aterata du Garmendia. Bai. Gaur lehorretik ordezkari lanak egiteko eta, baina patrontzarako beharrezkoa baldin bada eta kluba behar badu, hor izango da lapre. Hori da, eta
kilo bat bakarrik hartu hemen du, bai, prez legoke. Pasaden azteko itxasua bezalakoa baldin badator, atzeko txopan jartzeko. Hemen dira ba, berriz maniobra. Hostia! Arriba! Orain Eta segituan, bost eta Maika Santurtzi. Santurtzik ez dira horrela joko du, eta eritzen Zarautzek ere, lehenbiziko Zarautzek jarreko amabost bidea eta hartuko duela. 18. Portu oso urrutia. Oso atzean geratu dira. Kalearen eragina ote da. Ate daki, baina hala ere, nik behintzat ez nuen uste jarrilera horren beste segundu galduta ikusi behar genuenik hemen. Hasieratik gainera, eta ondoko kalean doan lekitxarrarekin. Eta hori izaten da askotan kezkagarria. Ondoko kalearekin erreferentzia hartutakoan galtzen baldin bada. Azken luzean dira lehen txandakoak. Hor da jarrilera. Maniobran 27 eta orain 28 bederatzi. Segunduak galdu eta galdu. Gauzak irtetzen ez direnean. Izuntza balditza txarra hauei eusten ari den moduan portu. Hori da. Eta askotan kalea ez da hitzakia izaten. Arrazoia baino hitzakia ez. Ea zer dioen Gaizka Garmendia. Zarauztarren ordezkaria daukat hemen aldamenean, egunon. Baita zubide. Bigarren tanda honetan, zelan ikusten nahi zara? Urduritasunakin, gehien bat hasi aurretikan, esperantza geneukan Santurtzi izuntzan ondoren sartu gintenzkela portun aurretikan, baina gauzak oso ondo izeski bateatzen da, atekin atea berrakau, gero batozten nahi ere aurri hartzeko. Bigarren kalearekin, konforme gaur hemen? Gustora, bai. Gehien bat lehenengo txanda jokatzia, korrente gutxiago zehalako, eta bigarrengo kaleakin ere gustora. Helburuak aurtengo denboraldiari begira? Bueno, helburuak bigarrengo txandan sartzea gustatuko litzaiguke, eta iaz lehenengo zeira guruti genitun, eta aurten helburua da, hori, ea, 5-6 horiek gertu dauden, eta gaur erakusten nahi geanakin esan leike, oilarrak urruti egongo gehala, baina gainuntzian beste guztia irazteko aukera nion biliko gehala. Eskerrik asko Gaizka, sorteo. Mil esker, agur. Horrari da Zarauztarren maniobra orain nahiko logikoa. Ibon, zer diozu? Horri izaten zaio, uberan joatea. Hortxe sartu. Orain, alegia. Santurtziko zotera ikusten duen zurrunbilo horretan, distantzia honetan ikeragarri ondo joaten da. 5-6 segundora epi ternerutan, hor uzten du, ubera erresola bat, aurretik doan terneruak, hor ikeragarri ondo joaten da, eta orain, Zarautz, konpareazio txar bat eginda, txirrindulariak aizeak entzeko jartzen diren moduan, halako zerbait. Bueno, 4 segundu, Zarautz eta Lekitxarraren artean, Portugalete 31-ara, aurretik Santurtziarren sotera. Julio Artetxe, egunon. Egunon bai. Gauzak ondo doaz, gaurko estropadan, ez da? Bueno, momentuz, oraindik falta dira bitxanda eta, bueno, a ber, zer gertatzen den. Estropada ere modu ezagutzen dozu, Kalei dagokienez, hainbesteko alda, diferentzia? Bueno, lehendazka dauka itxazadarrak, baina ez da inbesterako. Gaur adibidez, hori, marearen koefizientea da 62koa, orduan, bueno, ez da handia da, marea muerta da, eta, bueno, ez dago, nik ez dut uste diferentzia handirik dagoenik gaur. Gaur bertan, gaur behintzat, bueno, ez dago diferentzia handirik. 50. mende hurrena, asko dago ospatzeko, Iker Zabala entrenatzaile, konta idazu helburuak aurtengo denboraldiari begira. Bai, bueno, ospakizun aldetik, iraiatik aurrera hasiko gara. Bueno, gaur izango litzateke gauza handia estropada irabaztea. Baina, bueno, denboraldiaren hasiera helburua zen hori. Egia esan, bueno, bigarren multzoan hasi ginen, orain hemen gaude, eta, bueno, disfrutatzeko ordua. Helburua zen, bueno, nolabait dinamika edo giroa radikalki aldatzea, hori lortu dugu ja, eta, bueno, hemendik aurrera, bueno, a ber noraino helduko garen, ez da? Bai, aurruti den, eskerrik asko, sorteo. Bale, eskerrik asko zuri. Bueno, eta bien bitartean, Artetxe jaunaren hitz horiek entzuten ari ginela, ikusten ari ginen, ze maniobra egin duen Lekitxarrak, etorri eginda nolabait
Santurtzi aldera, hirugarren kalea utzi eta orain lehen kalerun zetorri dira, hor alde batetik aurkaria Zarotz presionatzeko eta bestetik etekinen bat atera nahian, hori dago zertzaldaik hartutako erabakia eta patroiak noski. Eta bigarren estropada erdia izuntzarena, bikaina, oso ona. Hemen da, Sotera nagusi, Santurtzi, bai Santurtzi, 30-11, bigarren Zarautz. Eusten Zarautz, Bikain Zarautz, 7 segundu gehiago, 30-18 eta orain Lekitxarra hirugarren. Lekitxarrarentzat 20-22. Oso estropada interesgarri ikusi dugu, hemen puntuak ditugu jokoan, eta hau beste zerbait da. Aurre demoraldiko estropadak, aurre demoraldikoa dira, testak, probak egiteko, mutilak kokatzeko, baina hemen puntua dira jokoan. Hor da Portugalete, ez da posik izango Bello de Vega prestatzailea, hor da jarrilera, 40 segunduko atzerapenarekin heldu dira Portugaletekoak, 20-40-11 jarrilerak erabili duen denbora Jaun Andreo. Erreferentzia beraz, Santurtzirena, 20-11-0 Lehen txanda kontrolpean izan du, esango dugu, hasierako txampatik. Iker Zabalaren kuadrilak. Hasieratik. Maila honean aritu dira eta inolako zalantzarik ez dute utzi, goiti bera nagusitu dira. Ea beraz, iragarkien ostean bigarren txanda gogoratu, Santurtziko 38. ikurrina Malasaria dugula jokoan, K-Ligaren 12. edizioa gaur hemen hasten da, ekainak 18, eta izango da bai lana hemen, 14 estropada, azkenengoa Bilbon izango da abuztuaren 20an, Bilboko festagiro hortan, eta momentuz erreferentzia Santurtzi markatu du gaur hemen. 20-11-0 iragarkiak eta gero bigarren txandan, lehen kaletik Hondarribia B, bigarrenetik Arkote, hirugarrenetik Pedreña, laugarrenetik Donostiarra. Agur terdi berriro, ikusentzuleok hementxe gara, K-Ligako estreineko estropada demoraldi honetan, eta momentuz erreferentzia Santurtzirena da Jaun Andreok. Santurtzik 20-11-0 eta hori da hobetu beharrekoa, ikurrina irabazteko. Zarautz bigarrena izan da 7 segundura, hirugarren Lekitxarra 11-ra, orain denborak errepasatzen, eta Ibon Gaztañazpi estropadaren lehen erdi horretan atera dio errenta Santurtzi Lekitxarrari, gero ez? Hori da. Santurtzik bigarren ziaboan 11 segunduko abantaila zuen, izuntzarekiko. Horrek zer esan nahi du? Lekitxarrak eutxi egin diola, eta iruditzen zait Zabala Iker ez dela gustore gio. Irudituko zaio, aurre demoraldian ikusitakoaren arabera eta bar, esperako zuen. Bandera txuria, astear da bigarren txanda. Bandera gorria, bai! Balekoa, garbia. Lehen kaletik Hondarribia B, bigarrenetik Arkote. Gogoratu, Arkote igo berria dela, playoffean azkarrena izan zen. Gero, hirugarrenetik Pedreña, hortxe Kantabriarrak, beste Arraun elkarteak bezala Kantabrialdean azken urte hauetan sufritzen. Laugarrenetik Donostiarra, erakustaldia handiak eman da. Orain artean demoraldi atarian, azkenengoa Lekeition, duela astebete. Gaur sortzi ikeragarria, eta hitza horixe da niretzat, erakustaldi eman zuen laugarren kale hartatik. Bueno, Donostiarra gaureti sartu du jadanik branka, bantxa ontziarena, 2 segundu, 3 segundu ere bai aurkari batzuei, eta hasiera ona hemen Hondarribia. Hondarribiak arrobiko lana, Aner Etxart, prestatzaile dela Linde patroilanetan, eta hemen Arrobia, Aztekia, Gazteak. Ikusi besterik ez dako bereien 14-tik 13 arrobikoak direlako, propioak eta arrobikoak dena esan da dago. Gero hori ikusiko dugu, traineru hauen baite funtsa eta helburua argi eta garbi, arraunlariak zailtzea. Donostiarra, Santurtzi baino 2 segundu bizkorrago, hasierako konparaketa eginda. Hor datua. Lentzitarra, Aitor Gil prestatzaile, Barela, patroilanetan, Juan Carlos Gernika ordezkoen tostan gaur, veteranoa, beti arraunek artea laguntzeko, momentu honetan eta apalagoetan ere bai. Zenba balio duten horrelako gizonek. Bueno, eta hor da ontzia, Aitor Gilen mutilak eta
gizon garrantzitsu batzuk ere etorrita eta bueltatuta historikoren bat, eta bueno, Eta arkote, gora eta bera, hor jakin egin behar izaten da, ez? Ibon, izi irauteno. Eta Aitor Gilbera lehenan erretxart aipatu dugu, bera ere, prestatzaile eta arraunlari, Mariano de Panfilis, Argentinarra dagoeneko Euskal Herrian, patetik bezala peko kategoriatan eta lutsanan, arkoten sartutzen eta ibilitakoa. Álvaro Bergaretxere etorri da, Patxi Bilbaoren garaian eta puntan ibilitakoa, eta Unai Biltxezek ere, hortxe horrenketik jarraitzen du. Hemen Pedreña, Sebe Ballesteros ontziarekin, eta esan behar dugu Pedreñari buruz, Mantilla eta Rodríguez bera ere, arraunlari handia izan dago, oraindik hor da, Carlos Rodríguez, horiek arduradun lanetan, prestatzaile lanetan hor lanean, eta patroia, Borja Gomez, badakizu, aurten zierbenan ari dela, eta gazteekin moldatu behar hor. Eta historiko batzuk badaude oraindik ontzi barruan, baina hau ere beste garai bat dute eta moldatu beharra dago. Hori da Pedreñakoen bidea demoraldi honetan. Eraberritzen, lehen portu aipatu dugu, eta Pedreñak ere beste horren beste, garai bateko veteranoak hartu, arrobiko gazteekin nahaztu, eta nolabait ere, sasoi latzauetan heltzea da helburua. Eta hemen Donostiarra, Pantxa ontziarekin, gero kontatuko dizuet. Joan zen urtean ere erabiltzeko moduan ziren, baina entrenatzaileek pausu hori emanez eta Makazagak bai. Eta hemen oso kuadrilla interesgarria, Igor Makazagak berak esandakoa. Etxeko arrobiko mutilak oso polita dira, mutil ona ditugu hemen, etorkizuna badago, eta gainetikan ofizioa ere badago. Hor ontzian badira 6-7 mutil, goren mailan urte askotan ibilitakoak eta ondo gainera. Hori da, Teka Ligan, orduan San Miguel Ligan, alain osan bela, Aritz etxe beste bat, Estrigorrean, eta Baborrean Lizarazu, Ego Intxauz bebera, Zarauztarra, Iban López San Juanen, eta gero aipatuko nuke gazteak, Donostiko arrobiko jende horrek eman duen pausua. Kanpotik jendea ekarri bai, baina Igorrek barrukoen aldeko apustu ere egin du eta estutu egin ditu. Bueno, tatua, Donostiarra eta Santurtzi parekaturik eta lehen luzea amaitzea. Eta, bueno, itxas gora 12ak izateko 3 minutu falta zirenean izan da, orain behera, eta ikusiko dugu nolako eragina duen honek batipat urreko txandan gehiago. Goazen Donostiarekin, Ibon, balitza hor dute hurbil. Luze arraunean, Igorrek San Juanen eta Orion ezarri zuen estilo berarekin. Eta txandako aurkariak oso urruti utzi dituzte. Hau espero zitekeen. Nola baita ezan daiteke erlojupeko lan egin beharko dutela txanda honetan. Etxe paliza bilatzen, hiri arte, horrek usten da paliza horia. 4:52 markatu du hor Ziagoako denbora Santurtziarren soterak. 4:52. Handa Donostiarra. 4:59 gelditu dute kronometro. Aitzakiari gabeko Ziagogan ere ustez, baina orain Donostiak 4. kaleari utzi behar. Hor ez dutu lanerako puzua jarri eta ia mutila. Pedreña 9, Hondarribi 10, Arkote 12. Bueno, hauen artean dana dago hor aidean, eta esan daiteke Portugaleteren aurretik kokatu dela Pedreña, segundutxo bat bizkorrago, Portugaleten denboran Hondarribia, eta 2 segundu gehiago Arkote. Maniobra ostean, Donostiarrak Pedreñari eta Hondarribiri 11, Arkoteri 13, konparaketan Santurtzi Donostiarra baino segundutxo bat bizkorrago. Ea orain zagertatzen den luze honetan, Ibon. Lehen Santurtzik aukera izan du, aurrez aurre datorren korronte horri iskine egiteko Estrigorrera joaz. Donostiarrek ez daukate aukerari. Lanerako jarri, hortzak ez dutu, eta korronteari aurre egin. Gero, jakin badakite, Santurtzik estropada borobil horietako ez duela egin, eta bere aukerari izango Donostiarrak, Horren erlojupeko batean dago. Garbi. Estropada puntuei begira atzean dago. Pedreña, Hondarribi eta Arkoteren artean, eta hauek barne referentziak izango dituzte. Badakite Zarautze eta Lekitxarra baino motelago doazela, eta hortik atera behar ondorioak. Javier Sorozabal daukat hemen aldamenean. Javi, Arkoteko ordezkaria, una embarcación
recién ascendida, cuéntame cómo se amolda a una circunstancia así. Pues bueno, somos los únicos que venimos de categoría de la RC2, porque bueno, Santurtzi ha recuperado, pero ya estaba en RC1 el año pasado. Entonces, pues bueno, la idea es intentar asentarnos en la categoría. Entonces, para intentar asentarnos, pues lo primero que tenemos que hacer es empezar bien y a ver cómo termina hoy la regata. ¿Cómo estás viendo hoy a los chicos en esta regata, en esta primera regata? Bueno, con nervios, porque la primera toma de contacto, además con los gallos que hay en esta categoría, pues la verdad es que con nervios. Pero bueno, una vez que ya me imagino que están en el agua, le estarán dando todo y a ver si conseguimos. Pues la regata está bastante igualada con Pedreña y Hondarribi, a ver si conseguimos al final echarles el guante. Calle 2, Javi, se habla mucho de las calles aquí en este campo de regateo, ¿qué opinión te merece? Bueno, en principio no estábamos descontentos con ella, pero bueno, el agua es el que te pone en tu sitio, por mucha calle buena que tengas, si no le das... No, pero en principio no tenemos queja de la calle. Bueno, pues mucha suerte para Arkote y suerte también para la temporada. Eskerrik asko. Hor da Arkote bai, joan zen demoraldian, txukun, kaebitik gora, ligan oihartzun izan zen, azkarrena, 177 punturekin, Arkotek 172 eta gero Ibaika. Oihartzunek aurten, mutil batzu falta eta proiektua eten eta hor da orain San Juanen laguntza izan zuten orduan eta orain San Juanek bigarren ontziare atera du eta hor oihartzuar batzuk eta elkarlan hori hor dago eta oso garrantzitsua horrek bizirik jarretzea, batipa San Juanen ikuspegitik eta arrobi eder hori hor bizirik eta lanean mantentzeko, ez? Eta hauek aipatuta esan dezagun emakumeen Gipuzkoako ligare atzo hasi zela Bilbon eta San Juan darrek garaipen ederra lortu zutela. 7 segundo, ez da? 10 eta 31, Ibaikari 7, hori 22, Hernaniri 23 eta, badirudi hor izango direla berriro pasaitarrak. Eta emakume garrantzitsu batzuk Ibaikakoak eta hor badago burruka. Azken urtetan titularrak izan dako batzuk kanpoan atzo San Juanen eta momentuz San Juanen autoritatea entreneretan eta zalantzarik gabekoa. Esan dugu erlojupeko lana egin behar duela hemen Donostiarrak eta horretan diardu eta nola gainera. Hor da bantxa ontzia. Eta esango dugu momentu batean, traineru hau joan zen demoraldirako presutela arraun elkartean, eta Igor Makazakak aurten erabaki duela, bai, erabili ingo dugu, ni jarriko dut ontzi hori, eta hor ari dira. Eta zalei ere esan beharko diegu nondi datorren izena Donostian hori oso ondo ari dira egiten. Bai portura hurbildutan nolako izenak, Karril eta Famao eta patroia handiaien izenak, eta Torrekua berak nolako izena, eta orain bantxa. Askotan hitz egin dugu, Ibon, arkaitza eta kanpora nolako olatua sortzen duen eta hortik dator bantxa, hori, arkaitz hori, eta beti aipatzen dugu nola eta aldakitzu nola erabakitzuten ontziaren izena. Elkartu, mutilei eskatu, zeiritzi eta jarri, lau bostizen, bosketa eginda. Hauxe aurrera, ona. Donostiako nortasuna, Donostiako ADN-a izango duen ontzi batek, izenari dagokionez ere, nolabait ia etimologikoki sustraion hartuta. Niri ikeragarri mobilita eruditzen zait, behintzat. Santurtzik, 952. 52 eta orain 53 Donostia. Emozioa izango dugula, Mikel. Hemen, kaleak edo eskaleak edo dena delakoak, 10 minutuan, eta Santurtzi eta Donostia bi favoritoak, segundu batean. Pedreñak bigarren toki hori hortxe hartu du eta lan erditan 17 segunduko atzerapena. Hori bai, Zarautze eta Izuntzaren atzetik litzateke bosgarren, Santurtzik 952 lehen txandan, Donostiarrak orain 953, Zarautzek lehen txandan 957, Lekitxarrak lehen txandan 10-0-3, Pedreñak orain 10 eta 10, Portugaleteren denboran Hondarribia, 10 eta 13, Arkote izango litzateke orain arteko ontzien artean apalena, 10 eta 17rekin. Hor, errepikatuta Donostiarren maniobra. Eta hemen zelkapena, jaun Andreok, Santurtzi eta Donostiarra, gogoratu, gero beste txanda bat ere badugula, eta hurrengo txanda, lehen kaletik hori hobe izango da, bigarrenetik Zumaia, joan zen urtean Goian izan eta orain jetxitakoa, eta hemen ere ziklo aldaketa bat, eta gazteekin, hirugarrenetik Getaria eta laugarrenetik Deustu. Ea Deustu horrek ere nolako maila ematen duten gaurkoan. Momentuz, Santurtzi eta Donostiarraren artean, konparaketa eginda informatikari esker, berdin, oreka hundia. Azkeneko 8 minutuan horrelaxe dabiltza. Ea zer gertatzen den. Aurrera zara.
Hondarribitarren ordezkaria gaurko honetan, Ramon, egunon. Egunon, zuei. Beno, borroka bizia ikusten ari gara gaurko honetan arkoterekin, Bai, oso posi gaude, gure helburua bi atzetik ustea da, eta, abera horra guantatzen dugu. Beno, arrobia lantzen, etorkizuneko arraunlariak osatzen, hori alda Hondarribia beren eginkizuna aurten? Bai, hori da, gaur bertan baude bi arraunlari lehenengo urtekoa direla, senior. Debutatze dutena? Bai, hori da. Beno, eta gaurko estropada nola ikusten ari zara? Oain gotz ondo, badirudi lehenengo eta bigarren kaleak direla honenak, eta, haber suerte daukagun. Hori galdetu behar nizun, Ramon, kaleen inguruan beti dago eztabaida estropada eremu honetan, ez dakit, lehendabiziko kale horretatik gustura zoaze? Bai, oain gotz bai. Aber, askotik irabazten egun eta usten dugun beste pare bat aztik. Sorterik onena. Eskerrik asko. Ea ba, konparaketan, orain Santurtzi Donostiara baino segundutxo bat bizkorrago. Pedreñare hemen ari da, Pedreña txanda honetan bigarren. Konparaketak aipatuta, datu pare bat arraunzalentzat Ibon. Ekainak 16, Pansander bandera. Hau da, gaur ekainak 18, eren egun ostiralez egindako estropada. Astillero, Euskolabel Ligako ontzia, 20:42. Pedreña 8 segundora. Hirugarren Camargo, minutu bat eta bederatzira, eta gero Santoña bat eta 27. Berez, datu hori ikusita, baina zalantza asko baitaude bai Astilleroren mailari buruz, demoraldi honetan, ez? Bueno, beste datu bat. Maiatzak 13, Sotileza bandera. Orduan, Astillero aurretik, 16 segundura Pedreña. Pedreñari buruz, galdera asko, jakimina, eta, bueno, hemen ari dira. Horrela botela azterrean, datu horiek horrela bere hotzean hartuta, kezkagarriak dira zerarentzat, Astillerorentzat. Horain jakin beharko genuke ze jenderekin, nola dabiltzan, prestakuntzak eta barrekoen. Horain txari da Santurtzi, bi segundoko abantaila du Donostiarrarekiko. Bai. Hauxe zuen Santurtzik momenturik politena bere estropada. Hori da, Zarautzi eta Lekeitio hori, Zarautzi batez ere orduantxe, 13. minutu honetan, kendu dio abantaila, eta orain amorratzen gaude ikusteko, Ziaboga hartu ostean, ea zer erabakitzen duten. Iriartek eta Makazaga. Hor da, Lekeitxarren hirugarren kaletik, onuntza etortzea, laugarren gotik, beste 15-20 metro. Gehiago baitira, metro gehiago eta erabaki zaila. Estropada egiten ari dira, baina izu, lege zarrera, estropada baino 2 ordu lehenago, Makazaga eta bere mutilak estropada eremuan lanean ari ziren. Hori, entrenamentuko eskorra egin dute. Bai. Dena dela, Santurtziren azkeneko luzea ez zaitu negia iruditu, kontuan hartzen baditugu, erreferentziak Zarautzekin da Lekeitiorekin. Esan daiteke, orain beste ontzien jarduna ikusita, eta Zarautzek, estropada txukunna egin duela, baina espero genuen, eta espero dugu, kuadrilak ikusita, Santurtzi hortik gora koska bat ibili behar dela, ez? Eta gaur koska hori, traineru pare batekoa izan da. Aurre denboraldia, metza jetxiretan eta treneretan eta pentsa, ze koska goten. 15 eta 11 zituen Ziabogan, Santurtzi. 15 eta 11, eta zerbait gehiago, Horentxe. 12. 15 eta 12 Donostiarra. Segundo batean. Orain Donostiarrek, aize gehiago alde baina korrontea kontra. Lehenengo txandan 9,1 iparreki aldetik, bataz besteko abiadura ize. Orain ez nuke Igor Makazaga eta Iriarteren larruan egon nahi. Erabakiak hartu behar, zer egin behar dut. Aize alde korrontea kontra, estriborrera jo kaleari eutxi. 22 Pedreña momentu honetan bosgarren alitzatek. Santurtzik 15 eta 11, Donostiarrak 15 eta 12, Zarautzek 15 eta 18 azken Ziabogan, Lekitxarrak 15 eta 22, gero Pedreñak 15 eta 24, Portugaletek 15 eta 18, eta Arkote Hondarribiren aurretik, segundu pare bat. Hortxe sartu du Branka, Plentziko traineruak Hondarribiaren aurretik. Eta konparaketan orain Santurtzi eta Donostiarraren artean 3 segundu ontzi bat. Santurtziren alde ontzi hori. Hori dagoeneko abantaila koskorra bada, 13 minutuan ia segundo berean izan dira, hasierako 2 minutuak kenduta. Eta orain 2 minutuan
Donostiarra 3 segundu kende dizkie. Soterakoen. Ba, 3 segundu, hor dago tarte. Kaleari eutxiz, Kaleari eutxi eta baborrera gainera. Bazen Donostiarren ontzira. Saca Pechi, nos vamos, Danak! Ari! Bat! Bi! Ba! Salto! Iriarte bere mutilak animatzen, segundutxo bat errekuperatu dute, Santurtziren denbora kontuan hartuta bikoa litzateke orain tartea, ikusiko dugu. Iruditzen zait, azken minutura, segundo bat, 2 segunduko desabantalerekin heltzen bada, azken txampan. Txurrukaren kaia hortxe sartuta, baina aukera izan dezakela, banderarako. Metro gutxi dira. Gutxitxo aukeran. Aurrera Sara. Calisto Presmanes, Pedreña, Egunon, hola, ¿qué tal? Hola, buenas. Bueno, ¿cómo estás viendo la regata de hoy? Pues bueno, bastante bien. No hemos tenido una calle muy afortunada, pero bueno, ahí está Donostiarra, que va por la 4, que tampoco en teoría es muy buena, y bueno, está metiendo bastante diferencia. Pero bueno, nosotros más o menos dentro de nuestro nivel, ¿no? Calisto, cuéntame un poco cómo ha ido el invierno, cómo habéis completado la trainera. Bueno, tenemos un equipo bastante justo, ¿no? Somos 17 y bueno, para afrontar una temporada como esta y el nivel que hay este año en el RC1, pues necesitamos más gente, ¿no? Pero bueno, es lo que hay, se han entrenado bastante bien y bueno, y el objetivo nuestro es estar ahí a mitad de tabla. Mitad de tabla. Sí, más o menos. Yo creo que viendo los equipos que hay y el nivel que hay, pues estando a mitad de tabla creo que nos podíamos conformar. Pues mucha suerte, Calisto, eskerrik asko. Vale, muchas gracias. Calisto Presmanez. Kluba maite duen gizona, momentu honetan eta momentu apaletan hor dagoena beti. Joan den 20 gehiago urteetan. Santurtzik, 2-3 segundo Donostiarrari. Orain Donostiarrak ustora, haizeu fadatxoren bat hartuko luke, eta era bat begira nondi datorren, Bai. Laugarren kalearen baborreko aldean, hori joango da, getxo aldeko moldera. Hori da. Aukera izan dezake, nik uste dut, 2 segundu irurekin sartzen bada aukera izan dezake. 3 joan da orain tartea, 3 Hondarribia, beste burruka batean, arkoterekin. Hemen lehia ezberdinak daude. Badirudi Portugaletek Arkote eta Hondarribia behatzetik utziko dituela, gaurko azken zelkapenari begira. 4 segundora abantalla, Santurtzi eta Donostiarraren artean. Beno, tandako azken protagonista, ekarriko dugu, Jon Sardon, Donostiarra, egunon. Kaixo, egunon. Beno, ontxe bertan ikusi dugu, ezta? Santurtzi lehen da biziko tanda nahitu da, baina borroka hor dago, zaibuen artean, ezta? Bai, borroka estu dago, 2 trenuen artean, eta oin ikusiko hartzen irabazten duen txanda. Ondaiazu, ze helburu dauka aurten Donostiarrak? Bueno, gure helburua lehenengo 4 estropa hauetan horrezko txandan sartzea da, eta horra fiantzatzea, temporada osoan hor egon alizateko. Kae bat liga hau nola ikuste duzu, lehia handia dago, ezta? Bai, ikusten da nivela gora egin duela, eta lehia oso handi izango da, eta ekipo asko daude hor burrukan ibiltzeko moduan. Beno, sorterik onena, Donostiarrarentzat, mila esker. Bai, esker arte. Jon Sardon. Hemen arraunlariak ere pronto, bai ordezkari lanak egiteko eta behar dena egiteko. Tartea gora doa, Santurtzi lehen txandako garaileak, Donostiarrak baino 5 segundu gutxiago, beraz bien arteko lehian gaur, Sotera Donostiarren bantxaren aurretik izango da Ibon. 31 zituen, Santurtzik, Orantxe 28 Zarautzek. Hor tartean Donostiarrak 30-15. Eta azken txampan latza jodute, 30-15 eta 56. Estropada latza egin dute Donostiarrek, Eta kale hartatik. Izuntzak egindakoa, 3. kaletik lehenengora, hemen da Sebe Ballesteros ontzia Pedreña, eta 3 hilaran datoz, Ibon. Lehen ikusi duguna, uberan sartu eta korronteari iskin egitea hori dute 3 helburua. Hortxe da Sebe Ballesteros ontzia, zailkapenean Lekitxarraren atzetik 5. 20 eta 45. Porturen aurretik, Arkote Porturen atzetik, Hondarribia ere bai, noski. Arkote 20 eta 56, Portuk baino 5 gehiago. Eta orantxe Hondarribia be 21-0-3 Hondarribiaren denbora, eta momentuz erreferentzia hemen da Santurtzirena 20 eta 11. Donostiarrak hor
bukatuta, eta Ibon, ambulantzia... Bai, Hondarribia beko beharko dela patroiak... baten bate ondo esajota, ez? Bai, Hondarribia beko patroiak Hondarribiko... ambulantzia eskatu du. Bai, krakatekoren bat, edo ondo esa, beroaren eraginez, edo... Mugitu egin dela eta mugitu egin dela. Baborreko mutilen bat. Bai. Ea ba. Bueno, jaun Andreok, ea... Buelta ematen dion egoerari lehenbailen, momentuz, 20-11-0 bat Santurtziren denbora da honena, lehen txandako garailarena, Donostiarrak bigarren 20-15 eta 46, gero Zarautz, Lekitxarra, Pedreña, Portugalete, Arkote, eta Hondarribia. Ea ba, errekuperatzen den Hondarribiko mutila, eta pagoaz une batez iragarkietara berehala gaituzue berriz, zuzenean, Santurtziko 38. ikurrinaren azken txanda, zuei eskaintzeko gogoratu, mahalasari nagusia dela hemen baita ere jokoan. Agur terdi berriro, ikusentzuleok, Santurtziko 38. ikurrina jokoan, KE Ligaren 12. edizioko estreineko lehia dugu hau, eta momentuz elkapena hause. 20-11 Santurtzik markaturiko denbora lehen txandan, hori da honena, Donostiarra bigarren 20-15, 4 segunduko tartea, Zarautz hirugarren, gero Lekitxarra, Pedreña, Portugalete, Arkote eta Hondarribi B. Eta eraman dute Gurutze Gorrikoa lehenengo zepailen ontzira, gero handikan Gurutze Gorrikoen zodiak handira, eta bizkor asko eraman dute mutila Beñat Eizagirre, Ababorreko ontzierdiko gizona, laugarrena, Beñat Amunarriz eraman dute, eta ea lehenbailen errekuperatuta ikusten dugun berriro lanerako. Laugarren tosta Baborrean zijoan. Arrauna, arrauna begira. Behian, karo, eta ezinean, eta sartu dute Gurutze Gorriko erontzian, eta ziztu bizian eraman, eta noski. Ura edaten ere ikusi dugu, berak botila hartuta eta bar. Ea lehenbailen egoerari buelta ematen dion, eta errekuperatzen den arraunlaria Hondarribiako Beñat Amunarriz. Erne, hirugarren ontziko traineruak prest. Ontzi gorria, bandera gorria, bai, hasi da, hirugarren txanda. Gaur ez dugu esango orezko txanda, gaur zozketa bidez egindako txanda banaketa izan dugulako. Urrengo astetik aurrera bai, urrengoan Getarian izango gara, eta orduan gaurko lau honenak izango dira orezko txandan. Lehen kaletik Oriobe, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Getaria, laugarrenetik Deustu. Ea ba. Eta baldintzak kaskartzen, korronteak ere, indar gehiago du, lehen baino, eta izeak gutxiagorik ez. Hor da hori jo, prestatzaile Iñaki Errasti, goi mailako arraunlaria, hor gazteekin orain lanean. Bera ere arraunean, Mikel. Bera ere bai, bera ere, hor barruan. Barrutik beste erabatera sentitzen baita ontzia nola doan. Hori da, eta Errasti gainera oraindik sasoiko dago, eta hau indartsuenetakoa da. Hartuko lukete, hainbat eta hainbat trainerutan goren mailan ere. Bai, baita Euskola Beldigan ere. Eta hor, Orion inguruan aipatu, hiru mutilek, bi ontzirekin fitxa daukatela, Altxerri Lizarraldek, Martxel Aldaik eta Xai Manrikek, gaur hemen ari direla, eta gero aipatuko nuke. Izen berezia, Jose Antonio Cuerorena, Ibon? Jose Antonio Cuerok, azken urtetan Castro narituta, entrenatzaileanetan aritu denak, Inarekirekin hitz egiten hasi, erdi prometan esan, Orion nahiko hotelu genarraun egin. Esan behar da, elkarrekin aritua direla astilleron. Hori da. Eta baietz esan, ilusio berezia egiten diola, Orion arraun egitea, eta, Cuero veterano aurten, Orio Ben izango dugu. Etxartere bai. Hori da, Alberto Etxartere bai. Zan beharko da, gazte horiek, goi mailako masuak, ez izan dituzte eta urtengoek ere bai. Bai, Alberto Etxarterean izango da. Hemen Getaria. Getarian Gorka Etxeberria, orain entrenatzaile, baina tostatik kanpo kaldetik eta odol berrituta ontzia nahi ez gaztetuta. Getarian nabarmen beste ziklo bat, 8 paja izan dituzte, beste, Goitz Mateos, Jon Gaztainazpi, Atorra Sagazti ere bai, mutil gehiagok ere utzi egin dute, Dela Ozek eta abar. Veterano Alberdi barruan, Jose Ignacio. Hori da, hirugarren tosta Baborrean, eta Getariarren apustua, aro berri honetan, betikoa. Gazteak hartu, eta haiekin dabiltza ilusioz beteta lanera. Eta hemen Deustu, Jon Elortegi Txapas, entrenatzaile lanetan, arraunlari ere bai.
kontrankean ari da, Estriborren, eta patroilanetan Cristian Garma, lehengoan ez zuen egunik onena izan lekeition, baina puntuak gaur daude jokoan. Gaur azten da liga. Atarikoak bukatu dira, eta horre, Aitor Guzkia Santurtziarra, veterano zamarra, horre espalda Estriborrean dabilena. Álvaro Gallego, azken urtetan Zierbenan, TK Ligan, San Miguel Ligan arituen motila ere plantilean dute, gaur ez du arraunen egin, eta ea txapazen deustonek zer erakusten duen. Momentuz, Getaria eta Deustu aurretik, Getariaren branka segundutxo bat bizkorrago, konparaketa eginda, Donostiarra eta Santurtzi, baino motelxeago, segundu pare bat motelxeago, 3 ere bai atzetik Getaria eta 4 bat motelago Deustuarrak. Azken urtetan Getariak, batez ere irtera honak egin izan ditu, eta hemen Getaria Deusto Zumaia, balizko orezko txanda horretan, Donostiarra, Santurtzi, izuntzare hor txekotzen dugu, hor, teorian, postu bat legoke utxik, eta favorituen artean, Getaria Deusto Zumaia ere maila antzekoa edukiko luke. Zumaiarri buruz ere hitzein beharko dugu Zumaia bigarren kaletik, eta Zumaian Leial, Patxi Frantzes, tartean semea ere bai, arraunean, eta ziklo berri bat, azkenean beontzia ere ezin izan dute itxasoratu, emakumeekin ere egin zuten alegina, eta ezin atera, eta zer den, goiti bera zatozenean, mutilen buru hori psikologikoki behar den kemen eta indar hori mantzentzea zaila dela, eta, utxuneak uste baino handiagoak, demoraldi hasieran aurkitu zituztenak. Eta arazo askorekin ibili dira, besteak beste, hartzeko txopan patroia jartzeko. Unai Osak arazoak izan ditu, lan kontuak direla medio urte osoan zehar, azkeneko orduan, nola hori atontzea lortu dute, gaur Osa horratzean da, patroilanetan, arraluzarekin eta hori eskartuko dute. Eta gero aipatuko nituzke bi betera, batetik Fernando Valentziaga, Ondarribian eta Orion eta aritutako mutil ikeragarri indartsua. Motorraldetik ikeragarri ona. Bai, beldurtzeko, eta oso braboa gainera. Eta gaur laugarren tosta baborrean Fernando horik ematera, Dumitru Daniel, Errumaniarra, garai batean Nurkira etorria, gero Zierbenan ere frantzesekin aritutakoa eta... 4:53 Deustuk, Donostik 4:49, beraz Deustu 3. kokatu da Santurtziren atzetik Zarautzen aurretik, gero Getaria, Zarautzek baino segundu bat gehiago eta izuntzak baino bat gutxiago, 7. litzateke behin-behineko zerkapen horretan Zumaia, eta hori hobe 8. Pedreñaren aurretik. Luze bat besterik ez da, baina antzeman daiteke. Hemen banderari begira adibidez, orain Deustu Santurtzi baino 6 segunduko atzerapenarekin, 6 segundu gehiago, Getaria 7 gehiago, eta seguru hor Santurtzin bat baino gehiago saltoka hasi izango dela gia. Bai, eta guk ere errespeto zitxaron egingo du, kirolean denetari ikusi garelako, baina banderaren ez dakit trapu edo makila erdia bintzat, nik hemendik gertu ikusten Santurtzi. Hor da Arostegi jaunarekin zara gandara, aurre? Bai, egunon, Iñaki. Bai, egunon. Lehen da biziko kale horretatik nola ikusten ari zara taldia gaur? Ondo, ez bakigu, bigarren kontziarekin burrukatzen, usten de txandaniko burruka badakagula, aldemenean Zumaia, Getaria, Deusto itxuraz horrezkotan da ibiltzeko trainerua, eta oingoz behintzat hor gaude burrukan behaiekin eta ondo guztua. Etorkizuneko arraunlaria dira, ez? Bai, garbi da, ez, bigarren kontzia azkenean formakuntza laneako dan trainerua da, eta gaztez jositako traineru bat, eta hor lanean, burrukan eta guztua behaiekin. Eta gazteak taldera ekartzea, lan nekeza izan da edo erraza? Bai, ez, egia zan aurten inoiz baino gogorro jundan negua alde hortatikan, oso justu ibilikea kopuruz. Eta, azken emintza lortu dut, trainero horretateatzea, betereno batzun laguntza ere badakau, baina, usten dut naiz dako buruz justu ibili, traineru polita dakaula KAE Baldigan ibiltzeko. Maila handiko KAE Baldiga dugu aurten, hori horrela da, zein da hori beren helburua? Gure helburua esan dizutena, alde batetik formakuntza lan hori egitea, baina, formakuntza hori lehiatuz egiten da, eta, lehenik eta behin mantentzea ez, KAE Baldigan, atzean horretarako, azkeneko jaisten da, 2 playoffetara juten dira, aber playoffei hori saiesteko modu egiten duen. Beti, bihatzean ustea ez da. Hori da. Sorteo. Venga, eskerrik asko. Ea ba, ze gertatzen den ikus dezagun, baina momentuz
Santurtzi eta Donostiarren denborarekiko, badago zuloa bi traineru moteltxeago, 7 segundu orain Deustu, Getaria Deustu baino 2 segundu gehiago erabiltzen, goazen Garmarekin, goazen Deustuarekin. ¡Final en 2! ¡John, alto y espalda para atrás! ¡Una final! ¡Vamos, atrás! ¡Sigue! ¡4, ahí va! ¡Ahí tu espalda! Isilik, eta komandantea bakarrik hitz egiten, txapaz. Erronka berria da, Jon Elortegi txapazentzat hau, goi mailako arraunlaria izan da, goi mailako entrenatzaileekin egin du lana, eta orain bera, irten Bermeo garaile horretatik, eta kokatu hemen Deustun, beti gora datorren arraunelkarte bat, eta lan egin, eta hori da bidea. Eta Getaria ere burrukarako dago, eta Zumaia ere bai. Danak hemen, 7 segundutan ditugu lau traineruak, dana lanean gogor, oso gogor. Eta bestea hemen zelebrean, Mikel, hemen gutxitan ikusten dena, halako moduzko baldintzekin. Bakutza bere kaletik. Pixka bat Estrigorrera etorrita, hortxe dato. Une honetan aize ufadatxoren bat ere, bai? Alde, Laugarren luzean, ez dira horrela etorriko igoz. Ez. Segurutik Zumaia Estrigorrera etorria. Horrerazti bera. Equipo, hemendik kanpoia, janiko zio, Guaze! Oriotarren patroia da hori. Arruti. Josu. 4 segundo, hautxe da. Deustuarrentzat momenturik sendoena honentsuena. Horrentxe aize bolara, Nabarmen, horrentxe aize bolara. Baina, aizea hor dute, eta momentu honetan laguntzeko, baina hala ere, ikusiko duzue lan erditan, Santurtzik 9 eta 52, eta hortik gora izango ditugu 9 segunduko atzerapena Deustuk, 11-12 Getariak. Hirugarren luzei keragarri gogorra egingo zaie. Sufrituko dute. Aizearen kontra eta korrontearen alde, gehiago kostatzen da korrontearen alde, arrauna pasatzea, ea ziabogak. Horta Deustu, Zumaia eta Getaria pare. Santurtzik Deustuk 10 borobilak, Zumaiaren irteer aurretik, igarren. Zumaia ziaboga, hobetxeagoa mando. Branka eta hori jo ere ondo, hori jo ere hortxe da. Ea orain luze honetan, orain indarra, ea ba. Begira Orio nabarmen, bigarren kalearen bila. Zumaia ere bai. Zarautzek 9 eta 57 markatu du, Santurtzik aurretik 9 eta 52 lan erditan, Donostiarrak 9 eta 53, Zarautzek 9 eta 57, Deustuk 10, laugarren editzateke. Gero Lekitxarra, Zumaia, Getaria. Hor da zelkapena, 8. hori. Azken lautokitan, Pedreña, Portu, Hondarribibe eta Arkote. Zumaia Getariaren aurretik orain. Segundutxo bat dizkorrago, Telmo deunontzia. Lehen ere aipatu dugu, baina herrioan baldintzarik gogorrenak arraunerako hauexek izaten dira. Aizea kontra eta korronte alde, zerratian korronte alde, arraunaren norabideen kontra jotzen du, eta orain bai behar dela. Batioak eta ergometroak eta hor indar zakarra, indar eroa behar da. Angel Etxaniz, daukat hemen aldamenean, Zumaiaren ordezkaria, egunon. Bai, egunon. Borroka bizia, ikusten ari gara, Getariarekin estropada txanda honetan. Bai, esperantza hor gendu ganez, txanda honetan burrukaiteko gai ginen ikusteko, eta ematen du bastante ondo di joaztela. TKE ligatik bat liga honetara erorita, konta jazu nola joan da negua, nola osatu duzuen trainerua. Negu nahiko komplikatu izan da, iazko taldetik utzune asko izan ditu, beste askok ere bai. Baina eraberritu beharreko talde bat izan da, nahiko lanekin, gaina. Eta, hasieran ikusita 3-4 bakarrik gelditu zitzaizkiola, azkenean ikuste itxuratu deula bintzat beko jendiakin, eta hor burruka pixkat ematen den. Gauzak nola diren, asmoa bai, baina ezin bigarren trainerua atera, ez da neskena ere. Bai, gauzak okertzen azten dianean, hori gertatzen da ez, eta ez duenean numeruak ematen, ezin da osatu, eta ekitxo ez da olartu diarra dago. Aurtengo helburua, hemen, TKE liga honetan?
bueno, helburua hasiera batean zan behintzat, heltzia berriro maila honei, saltzan mugiko nenian. Eta guain helburu bezala, nik uste erditik aurre ibiltze horrekin, guztua egoteko mun izango ginakela, izan dion zailtasunak ikusita. Sorterik onena, Angel, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Gure bultzada Zumaiarrei, zailtasunetan direnei, bultzada eta animoa. Eta Arraun elkarte askotan gertatu dau, jetxira baten ostean, momentu latzak bizi izaten dire hor, eta garaipenean danak inguruan bultzaka. Horrelakoetan emandako laguntza hori da, eskertzen dena eta behar dena, Ibon. Eta halakoetan zema laguntzen duen kluaren ideia eta filosofia argi bat edukitza. Bueno, orain garailatzak zatoztik edo zatoztin eustea tokatzen dek. Eta orain, Zumaiarrek, beti-betikoari eutxi, arrobetik tira eta aurrera. Eta estropadan daude, Eta gero, bigarren kalea, hirugarrena eta laugarrena baino bea da etortzeko. Eta hortxe dabiltza, Deusto izuntza Zumaia Getaria, 6 segundoan, Getariak orain desente galduta, baina... Estropada 13. minutuan da, bandera antolatzailearen zat, Santurtzi Arraun elkartearen zat izango da hemen ikaragarrizko aldaketarik espada, 20 eta 11, Santurtzik hori markatu du, Donostiarako 20 eta 15 bigarren, orain zer gertatuko ote den, ikusiko dugu. Lan erdietan Zarautze Deusturen aurretik zen, baina oraindik asko falta da, eta ikusiko dugu. Momentuz txanda honetan, Deustuk Zumaiari 4, Getaria 8 eta Orio 12. Oso zintzo denak lanean hemen, eta ea. Orain Getaria ari da sufritzen. Bigarren ziagoan hortxe zen, Zumaia eta Getaria pare-parean ziren, eta orain ari dira sufritzen, Getariarrak. Zumaia alderantziz, gaituz, hemen gaudela. Hori izango da osaren mesua, patroiaren. Patxi frantzezen taldeek badute, urtero esan da esan ari gara, baina estropada bezala temporaldiak beti gora. Eta gaur ere, atzerago ibili dira, orantxe GPS-ak 3 segundo markatu ditu, alegia treneru bat. Zumaiako estriborrek, Deusto hortxe gainean eguzen dute. Ziago gaun bat eman ezkero, gero estriborrari heldu, eta txanda birabazteko aukera izango du, Zumaiak. Ea ba. Banderari begira, Santurtzik badu jadanik etxean eta horrelako balioa duen egun honetan. 50. urteurrena ospatzeko, begira nolako bultzada gaurko egun honek horrela bukatzen badugu behintzat Santurtzi zelkapenean buru delari. Ea ba, 15 eta 11, eta Deustuk 15 eta 20. Santurtzikor, ia 9 segundu, Bilboko traineruari. Treneru betea, Deustuk. Zumaia 6, Getaria 12, eta hori jo 16. Hori jo isilik lanean, Gauza garbi. Ez dago erabakita. Getari eutxi eta lanerako. Eta orain Deustok laugarren kaletik pentsatzen dut, lehen Donostiarrek egin duten pera egingo dutela. Segituan ikusiko dugu, alegia kaleari eutxi. Oantxe 6 segundora igo da momentu batez, Deustuk Zumaiari ateratako tartea, orduzu goikaldean. Eta ea ba. Deusto kaleari eutxiz. Donostik egin duena, nola baita ezateko, hor zeuretik, venga, segi. Getaria ere bai, Getariak lehen 3. kaletik joan diren Pedreña eta Lekitarrak zeharkatu egin dute. Estropada eremua, Getariak momentu 6. Hor da ba. Deustu zazpira igo da diferentzia. Eta zarkapenean Lekitxarrak hor urrengo asteburuan horrezko txandan aritzea dago jokoan. Beraz, 4. postu horren bila gutxienez Deustuarrak hortzak iztututa. Zumaiari orain 7, Deustuaren abantaila gora. Eta Getaria eta Orio beren artean segundu pare bat besterik ez. Orio be lehenengo kalea du eta hortikan berea egin behar du. Trenerua eskaz. Eta normalean, atzetik datorrenak, zera auspo bea ekartzen du, aurretik dabilena baino. Eta Orio be gainera orain, estriborrera joko du. Getaria kaleari eutxiz ari da.
Getaria kaleari eutxiz. ¡Con piernas! ¡Vamos, Ulas! Ea ba, ¡Ibai, alto para atrás! hiru traineru, Deustuk Zumaiari. Goazen bilbotarrekin. ¡Equipo! ¡Mismo tiempo de Suncha! ¡Al final! ¡Va! ¡Va! ¡Al pecho, vamos! ¡Ahí va, estribor Urrengo arriba! estropada Portugaleten izango da. Eta larun batean, eta igandean Getarian. Hori ere Euskal Telebistaz eskainiko dugu igandean, Getariakoa, baina urrengo asteburuan bi estropada eder dituzte K-ligan. Larun batean Portugaleten, eta horrezko txandan aritzeko giltza, horren bila ari dira. Eta zer denek, Garmak erreferentzia eman du izuntzaren denbora berean, eta hurrengo hiru paladetan entrenatzaileak hiru agindu. Bat, baborrei eskatu die. Haizia pixka bat baborretik sartzen da, alegia geixiago bukatzeko. Bukatzea! Bota buru llegatzea mutila! Hau etxe goien berriz. Getariaren patroia. Zumaia joan da, txandako bigarrena izango da, eta Getaria eta Orio beren artean segundutxo bat besterik ez orain. Orain Zumaiak, orain bai, estribordera jo du, nabarmen, lehen Getaria ikusi dugu arraunketa sarrituta, eta Zumaiak azkeneko momentuan edo luzerdian jo du estribordera. Oso ondo, equipo! Begira. Hori jo, Garbi orain aurretik, Getaria beren aurretik. Hori jo, Garbi ditu gauzak, bere kalea, hortikan ez dutu eta eman, eta, bueno, lehen beste joera batzuk, beste norabide batzuk hartu dituzte patroiek, eta ez dakit ba. Orain laugarrengoaren bila edo, ez, Ibon, Getariak. Getariak eta Deusto. Hor kontua izaten da, gero minutu bat ere ez dute izango, hortxe, Txurrukaren kaiaren anparoan, egin behar dena da, etortzerako dagoeneko hortxe egon. Gero ez da maniobrarik egin. Tira ba, bandera Santurtzirentzat jaun Andreok, Santurtzik 30 denborarik onena, K-ligari hasiera emateko hortxe 12 puntuak Santurtziarrentzat eta Ikurrina. Malasaria ere bai, Donostiarra, bigarren, ea gero sailkapenean, Izuntza ere sartuko daba, hala dirudi laugarren Lekitxarrak, eta Deustu 5. tokira joango da. Datorren larun batean Portugaleteko uretan, hala dirudi. Zumaia Deusturen atzetik 8, txanda honetan bigarren Zumaia, Orio 3, Getaria 4. Oriok aurre hartu dio, Getariari, tabantxe joaldia Deustok, Ea ba, Deustu, azken txampan, 31 Santurtzik, 35 Donostiarrak, eta azkenean Zarautz eta Izuntzaren atzetik Deustu 27. Orantxe Zumaiarrak 8 segundu gehiago, Zumaia 6. sailkapenean 20-25 Pedreñaren aurretik. Eta, ea ba, Orio 15, Getaria 19. Orio 7. Pedreñaren aurretik kokatu da Orio, Getaria ez, Getaria Pedreñaren atzetik 9. Hor da beraz sailkapena. Santurtzirentzat garaipena handia, Donostiarrak 2, txanda ezberdinetan aritu dira, eta, bueno, hortxe, favoritoak lehen bitokitan Ibon. Gero, Zarautz, espero genuen mailatik gora, Lekitxarra, Deustu, Zumaia, Orio ere oso txukun hor, erdian 7, Pedreña, Getaria azkenean 9. tokian, uste baino apalago Portugalete. Nabarmen. Azken bitokitan, Arkote eta Hondarribia Ibon. Hori da, ona etortzerako bagenekin, hemen txanden artean eta kalen artean aldeak izango zirela, baina hau, estorpadaleku askotan gertatzen da, eta azkenean, begira, esate baterako, Zarautzek, Izuntzak, kaleak eta txandak bai, baina hori aprobetxatzen ere jakin egin behar da, eta Santurtzik ere hori egin du. Dena esate aldera, Santurtzik Donostiarrak baino baldintza hobeak izan ditu, objetiboki, aztertuta, hori ala da. Ordutxe, Maria goian da. Eta hori, baina hori aprobetxatzen jakin egin behar. Hori gaur zure alde da, eta bihar seguru asko aurka. Baina hori arraunaren zati bada, gainera. Hemen zelkapena, Santurtzik 30-0 bat, Donostiarra bigarren 30-56,
hirugarren Zarautz, 28, Lekitxara laugarren. Urrengo asteburuan Portugaleten larumatean, hauek horrezko txandan. 5. Deustu, 6. Zumaia, 7. Oriobe, 8. Pedreña, 9. Getaria, gero Portugalete, Arkote eta Hondarribibe. Hondarribibe gogoratu, bainate amunarriz min hartuta eta arraunean egin ezinik izan dela eta horrela bukatu dutela, orduan pentsa daiteke horre segundo galera izango da. Eragin nabarmena izango zuela lesio horrek zalantzarik gabe. Hauxe da, sailkapenak ekarri diguna, berehala bandera hartuko dute eta Julio Artetxe jaunari behar bada galdera pare bat bai, horrelako egun garrantzitsuan nahi genuke ba, Zara Gandara gero itsasoan egingo ditu elkarrizketak, baina gu ere saiatuko gara. Ibon, estropada benetan mamitsua ikusi dugu gaur, eta Santurtziarrentzat hasiera ikaragarri ona. Ezin hobea, lehen ere aipatu dugu lehenbiziko txandan, eta lehenbiziko kaletik joan dela etxeko trainerua, horixe zen, guztiek aukeran jarrita aukeratuko luketena, baina hori aprobetxatzen jakin egin behar da. Ez zait iruditzen Santurtziarrek estropada borobil horietakoa egin dutenik, baina hauxe da, arrauna. Gaur alde izan dute, urrena, kontra, eta horren atzean, zalantzari gabe, lanare badago, lan mardula. Santurtziarrek egindakoa. Donostiarrek, bestaldetik dena esate aldera, estropada bikaina egin dute. Baldintzak askarragotan, iarlojupekoan, eman da, eta izango da lehia aurten. Ea entzuteko moduan diren gure lankideak, eta bagoaz Julio Artetxerekin. Zorionak, Julio! Mi esker, eskerrik asko bai. Egun bikaina, itxasoko ama arraun elkartearen zat, 50. urte hurrena, eta demoraldia hasi eta garaipen batekin hobeto ezin. Bai, eta gainera guretzat oso berezia da gaurko irabazpena zen pasaden asteartean hil zitzaigun Txema Cabrera, klubeko lehenengo arraunlaria eta entrenatzailea izan zena, eta berarentzat da garaipena. Oso ondo, egia esan mutilentzat ere psikologikoki gaurkoak izugarrizko balioa du, ez da ikusmina handia zegoen, ondo ibilizareten, neguan, lan ona, aurre demoraldian ere bai, baina ligazten denean hori birkonfirmatzea oso baliotsua da. Bai, hori da, neguan oso lan ona egin dute arraunlariek, lan gogorra benetan, Iker Zabalak eta Ander Zabalak egindako lana ikaragarria izan da, arraunlarien lana ikagarria izan da, etxeko arraunlariek kriston aurrera pausua eman dute, eta gaur nabaretu egin da. Hildo honetatik jarraitzen badugu, eta ondo bukatzen dugu asuntoa, ez da? Hasiera besterik ez da, eta zer gertatuko den. Zoriona gaurkoa gaitik eta segi lanean gogo. Mi esker, benetan, mi esker, bai. Hor dira beraz Santurtziarren hitzak, benetan posik, Ibon Gaztañazpi, orantxe, bandera astintzen. Zurinaga berare ez da zer izango, Kaikutik soterara etorri, eta estrenekoan bandera astinduz. Eta pixka bat Julio esan duena, Iker Zabala, Javi Polo, eta Efrain Sánchez, Astillero-tik eta kuadrilla indartu bai, baina Donostiarrek bezalaxe, etxeko jendeak aurrera pausu eman du, eta entrenatzaileak pauso hori emanarazi die, eta hortik emaitzak. Bikaina beraz, gaur Santurtziarrentzat jardunaldia, usta ona baita ere Donostiarrentzat. Donostiak laugarren kaletik, bere txandan, oso estropada handia egin du, eta orain bider bezala, elastiko bereziarekin hor duzue Asier Zurinaga, mutil guztientzat, eta batipat soterara heldu eta pausua eman dutenentzat, lehen esan duzuna, Iker Zabala berarentzat ere, eta oso egun ederra gaurkoa. Javi Polo eta hauek horientzat oso garrantzitsua. Ea protagonistekin dugun Zara Gandara, ea urrengo 2 minututan protagonistaren bat hor izateko moduan garen. Sailkapena begiratuta, Ibon, Santurtzi, Donostiarra, Zarautz, Izuntza. Hor, Santurtzi, Donostiarra, lekeitu izango zirela, bai, Zarautz da, ustegabeko azpimarragarria baita ere gaurko honetan, 3. 10 puntu,
zenba kostatzen den liga batean 10 puntu biltzea, Ibon? Ikeragarri kostatzen da, Asko. eta Angel Larrañaga gustura izango da, eta lehen Santurtziri buruz esandakoa balio du noski Zarauztarrentzat ere. Baldintza hobeak bai, kale ona bai, baina gero egin behar da. Eta bestetik, orezko txanda, gaur 8 orezko txanda jokatuko duten 4 ontzietatik, iruditzen zait, Izuntzak estropada bikaina aparta egin duela. Izuntzak ere bai, 3. kale oso ona. hortatik. Oso ona, Santurtzi eta baino gainera- motelago ez da etorri, azkeneko Hori 10 minutuan. Oso Argi. erabaki inteligente hartu dute, bai Osertzek, bai Iñaki Ukotxa Xaguak, eta lehenak izan dira gainera Hori da. erabaki hori hartzen, gero besteek, ondo ibili dituk, Hori da. denbora onak, guk ere hori hartuko dugu, baina batematek aurrez hartu behar du erabaki hori, eta Eta erabaki asmatu egin dute, ona. eta gero arraun egin behar da. Eta hemen 4. lekuan, badirudi, lausotuta geratzen da, hor tropelaren erdian, baino Lekitxarren gaurko estropada, Zarauztarrena bezalakoxea, oso kontuan hartzekoa gora begira. Bai, eta Lekitxarrentzat, hau alde, Deusturentzat ez ordea, orezko txandan hasieratik izatea, onenekin batera, hor burruka zuzenean, baldintzako hobeagoak badira, denontzat. Txarragoak baldin badira, denontzat. Denak elkarren gainean. Hasieratik favoritu guztiak hor elkarrekin lehian izatea, oso beharrezkoa izaten da, zuk ze moduz ari zaren, da zeure testak egiteko eta jakiteko, eta lasaitasuna ere irabazteko. Pentsa. Eta atzetik baldin bazara, jakiteko garbi zergaitik, ez? Sentiarazten zaitu iruditzen zaite honenaren pare, bai, maila berea daukazula, eta honek Zarauztarrei ere iruditzen zait, dizdira txispa puntu oso garrantzitsua emango dila. Bihar entrenamentura joan, eta ez da berdina inundik ere, 3. egin edo 7. egin. Eta mutila hauek, nolako barne posa izango duten, gora arraunak orain, hau da, Legezarreko keinua eta irudia, jaun Andreok. Eta gora arraunak, zorionak Santurtzi, zorionak Itsasoko ama arraun elkartea, zorionak Soterako arraunari guztiei, jarraitzaileei ere bai, ona etortzen garen bakoitzean gogoan dugu. Neuk, adibidez, telebizan hasita 1983an hemen, 3 hilara izaten ziren, eta jendeak sarrera ordaindu egiten zuen, Ibon, hau gainezka izaten zen, hemen Gainera, estropadak pasiera ikusteko. osoan, bai. Ikaragarria zen, hemen bai Santurtziren jarraitzaileak, Kaikuren jarraitzaileak, garai hartan bizi zena, eta ea hori poliki berpizten den, eta zergaitik ez Niri ba. iruditzen zait Santurtzi lo dagoen erraldoi badela, hau garai baten Castro edo Sestaon bezala, hasiko balira garaipenak lortzen eta bar, hemen jendea arrauntzalea eta arrauna bizi egiten dute. Hasiak dira dagoeneko, guztiak mirala eginez. Ea ba, mirala, Laizter festa, hor da gure katamarana, eta hortxe hurbiltzen orain Asier Zurinaga bera, eta ea, minutu pare batean bi hitz behintzat kentzen dizkiogun garaileari, hala, bezarkadare eman dio, gure Sarari, aurrera Sara, zurea da hitza. Lankideak ez dakit entzuten dozuen, baina bueno, hemen zarata handia dago, hemen gaude, Asier Zurinagarekin, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, cuéntame un poco cómo habéis vivido esta primera regata. Bueno, pues después del sorteo el viernes de la tanda, que ya fueron buenas noticias, después del sorteo de balizas, que creemos que eran buenas noticias, creo que hemos hecho buena regata, no sabemos realmente cómo estamos, yo creo que nadie sabe cómo está, ¿no? Ha sido una regata dura, muy dura. Pero bueno, no nos hemos salido del camino y pues fíjate cómo están los chavales, ¿no? Da gusto verles, ¿no? Hay gente que se merece esto y mucho más, otros que queremos seguir disfrutando de esto y bueno, pues... Qué bueno es ganar en casa, ¿eh? Sí, bueno, sí, al lado de casa, mira. Sí, estoy muy contento, estoy aquí al lado de casa, es como estar en casa y seguir disfrutando. Dedicar a mi tío que falleció ayer y nada, vamos a intentar disfrutar un poquito. Asier, tú y unos cuantos en esta liga, venís de la máxima categoría. ¿Cómo se plantea esta liga en segunda división, digamos, no? O sea, no conocemos muy bien, ¿no? Pero bueno, yo creo que lo único que piensas es que de repente un día te llama Iker Zabala, que te dice que va a entrenar a Sotera y que quiere que estés con él. No hay que pensar mucho más. En mi caso decidí venir y estábamos en ARC2, o sea, no era un impedimento, o sea, el proyecto es el mismo, somos los mismos miembros, no se ha incorporado a nadie más. Entonces, luego tenemos la suerte de continuar en ARC1, pues bueno, está claro que hoy las condiciones nos han beneficiado y no lo omitimos, si hace falta se resalta, pero vamos a intentar disfrutar y a por todas. Cuéntame, por último,
objetivos que os marcáis? ¿Qué habláis entre vosotros? Bueno, yo creo que sinceramente hoy todos, por los resultados anteriores, sabíamos que Donostiarra es un rival temible. Teníamos la pequeña esperanza que por el sorteo de tandas y balizas, pues que podríamos pelear. Yo no tenía claro, pero bueno, estupendo. Seguir peleando, estar cerca, siempre cerca. Zorionak, eskerrik asko Asier. Zuei, mila esker. Ederki bazara, eskerrik asko, mila esker eta sorionak Santurtziarrei, Zurinagari, Zabala, entrenatzaile berriari, arraunlariei. Goiz eder bat bizi izan dugu hemen, eta hemen dira favoritoak, bai Garaile, etxeko trainerua, 50. urteurrena, Itsasoko Ama Santurtzi, baita Donostiarra ere, demoraldi polita izango da, K Ligakoa ere bai. Zalantzari gabe hasieran esan dugu, Basilurien bien kontu izango dela, baina hor ikusi gu traineru gehiago ere sartu daitezkela, eta bueno, lehiaketa ofiziala gaur hasi da, gaur 8 Getarian izango gara, beste baldintza erabat ezberdinetan, eta bueno, hemen ere, Eskola Beligan bai, baina hemen ere bada mamia, Mikel. Ederki ba, lakide guztien izenean, eskerrik asko, orain Zegama Aizkorriri buruzko saio berezia izango duzue gurean. Hurrengo hitzordua Getarian izango da gaur 8. Ondo bizi!